Norbanakoa pantailaren aurrean mantentzeko hainbat teknika erabiltzen dira. Bi multzotan banatu ezkero, izango litzateke teknika teknologikoak eta gero teknika psikologikoak edo psikologian oinarria dutenak, ezta? Batik bat. Kontsumitzaileen 70% kontsumitzen du berak berez bilatu ez duen zerbait. Osea, logika algoritmikoak erakusten duena. Horrek ekartzen duena neurri handi baten erabiltzaileak ez du lan nahi duena ikusten, baizik eta logika algoritmiko honek berbideratutako edukia. Eta hortik jaiotzen da nola lortu duten horren onak izaten bideoa komendatzen. Eta nola lortu dute, ez? Horrelako gidaritza. Bi teknika psikologiko oso garrantzitsu jarri derako martxan. Zeintzu dira, balde batetik logika algoritmikoaren erradikalizazioa eta bestetik burbuila efektua edo teknikoki echo chamber bezala definitua izan dena. Ozen ikustera ez, logika algoritmikoaren erradikalizazioa zertan datzan. Demagun, nik hegazkinak lehorreratzen ikustea dudara gustuko. Beraz, adibidez, YouTubek irakutuko xit horrelako bideoak. Baina horretan, jarduten badut, urrengo pausu baten iradokiko dizkit, lehorreratze ikusgarriak, edo arriskutsuak. Eta horretan jarduten badut, azkenean, zer gomendatuko dizkit? Istripuak. Gauza negatibo erradikalei modu naturalean arreta gehiago eskaintzen diogu. Eta logika algoritmiko honek oso ondo daki hori, eta hori guztiatuko du. Pasan nire biziko fase bat, azkenin bate ondo etzeibela egiten sare sozialak, neuk baita haiekiko egiten un erabileri etzala bate egokia. Azkenien, nik ibiltzen diton, nire buru konparatzeko, azaltze ziten kontenidu baita, etan gehienako menizitena momentu hortan. Orduan ere erabaki zentzan ja prozesu terapeutikuna zinitzen demora baten sare sozialak desinstalazia, kendu initu mobiletik. Eta aldetik oso ondo sentitzen ditzen, baina bestaldetik sentitzen ditzen pertsona raro bat izango ditzen bestela eta bitxo raro bat ezela, porque azkenin lagunen ajutea zinen da, ez zinen festiarik enteratzen. Gero ja pixka rekuperatzen hasi nintzen ikusteko zer hortzezat ondo, berriz instalain ditun da, zer hortzezat ondo, zerrekete ditun ondo. Honi segitu jutziko jot, honi segitzen hasiko naiz, honi kontenidu gustatzezatu, honena etza gustatzen. Eta adibidez nik aian ez momentu batea, hori, niretzat oso importantea da sare sozialetan leku seguru bat bilatzea.